Kaixo, ongi etorria, triangelu angelu zuzen bat dugunean, bi datu behar ditugu beste guztiak kalkulatzeko. Ez denean angelu zuzena, 3 beharko genituzke. Horan, biak baditugu, bai, baitu, bi. Horan, hemen ditugu bi alde, atazakegu 3garrena eta beste guztiak problemik gabe. Horan, horrekin hasiko gara. Bi ditugunean, 3garrena nola atatzen da Pitagorasekin, ezta? Falta zaiguna zer da? Kateto bat. Zein da hipotenusa? Hau. Horra jarriko dugu. 73 berbi, berdin. Hau azkar egiteko nora egiten da? Batutzen dauna, kentzen pasatzen da. Eta berretzen daguna errotzen. Hau da kalkulatu behar duguna, hori kalkulagailua sartuko dugu. 48 metro. Orduan, hemen jarriko dugu, hau dela 48 metro. Guazen sinuarekin. Sinua zer da? Angelu honen aurkako katetua, bere aurkakoa, hau da. 48. Zati hipotenusa. 73. Sinua jala dugu. Kosinua. Kosinua izango lezake. Alboko katetoa, zen da berezako albokoa, hau, 55. Zati hipotenusa, 73. Eta tangentea, da aurkako katetoa, 48, zati alboko katetoa. Eta horrekin, amaitzen dugu problema hau. Oan guazen ikustea, bigarrena. Triangelu honetan, falta zaizkigu bi alde, A eta B. Zer dakigu? Alde bat, 20 metro eta angelua. Bi datu baldin baditugu, kalkulatu daitezke gu behar ditugu elementu guztiak, ezta? Horren hasiko gera. 75 gradu. Zer da 20? 20 da aurkako katetoa. Horren gu, kalkulatu behar dugu A zer da 75-entzat? Alboko katetoa. Orduan, baldin badakigu aurkako katetoa eta alboko katetoa, hori ze formula da? Ze arrazoi da? Tangentea. Horra jarriko dugu. Tangentea 75 gradorena izango litzake. Aurkako katetoa 20. Alboko katetoa A. Orduan, hau bakar gutxi bat dugu, ezta? Isolatu bat dugu. Orduan, pasatzen da bidertzen eta hau pasatzen da zakitzen. Hau inbarkoan duke. Kalkulagailokin, ea zenbat ematen du. Biribiduta 5,36 metro. A, badugu. Orain, B falta zaigu. B hipotenusa da. Orduan, komenigarriagoa da hau erabiltzea, informazio, hau baino, zeben informazioa galdu dugu, gero bildu dugulako, ezta? Orduan, ze arrazoi trigonometrikoak lotzen ditu hipotenusa eta aurkako katetoa? Sinuak. Horra egingo dugu. Sinua, 75-ena, izaten da. Aurkako katetoa, 20. Hipotenusa, B. Lehen bezala egingo dugu. Pasatzen dugu bidertzen, pasatzen dugu zatitzen, eta ea ematen du. 20,71 metro. Eta problema hauek ondo ulertu dituzulakoa, beste bat arte. Agur!